Gaur, azter ditzagun Jainkoaren hitzak, Bibliak testigaturiko zeruko eta lurreko familia izenburuarekin. Jainkoak, lur honetan, sistema asko sortu ditu zeruko sistemen ereduari jarraikiz. Horien artean, familia sistema dago. Lurreko familia sistema zerukoaren erreplika gisa sortu zen. Gaur, Bibliaren bidez, baieztatu dezagun familiako kide bakoitza banan-banan. Az gaitezen lurrean dauden familiei erreparatuz. Lurreko sistema askoren artean, familia sistema zerukoaren kopia eta itzala da. Azter dezagun gai hau. Lurreko familia sisteman aita bat dago, ezta? Orduan, ez alduzu uste zeruko familia sisteman ere aita bat egon behar dela. Kopiaren eta itzalaren mundu den lur honetan aita bat badago, errealitatearen mundu den zeru espiritualean ere aita bat egon behar da. Ikus dezagun aita existitzen den ala ez Mateoren 6. kapituluko 9. bertsora joz. Zuek, egizue otoitzonela, gure aita zerukoa. Berriz ere, baieztatu dezakegu aita bat dagoela familia fisikoan eta bera dela familia horren ordezkaria. Era berean, aita bat egon behar da familia espiritualean, gu joango garen mundu espiritualean existitzen dena. Lurreko familian, mundu fisikoan, aita bat egoteko, seme-alabak egon behar dira. Era berean, zeruko familian, mundu espiritualean, ez aldira egon behar Jainkoari aita deitzen dioten seme-alabak. Noski, badaude seme-alabak. Ikus dezagun 2. Korintoarrei 6. kapitulua, 17. bertsoa. Horregatik, audio jaunak, irten haien artetik urrundu, ez ukitu ezer kutsaturik, eta neuk hartuko zaituztet. Aita izango naiz zuentzat, eta zuek seme-alaba niretzat. Audio jaun algustidunak. Lur honetan, aita fisikoak eta haien seme-alaba fisikoak dauden bezala. Bibliak, kopiaren eta errealitatearen harremanaz, irakasten digu zeruko erreinuan aite espirituala eta haren seme-alaba espiritualak ere egon behar dutela. Familia fisikoa aita batez eta anai arrebaz osatuta dago. Hala ere, nor falta da familia osatzeko? Ama bat ere egon behar da. Familia fisikoaren kopiaren bidez, uler dezakegu familia espiritualean aita eta seme-alabak ez ezik, ama bat ere egon behar dela. Horrela dio Bibliak amari buruz. Ikus dezagun elkarrekin ea ama Biblian agertzen den, Galaziarrei 4. kapituluko 26. bertsora joz. Bestea, ordea, libre dena, goiko Jerusalemen irudi da, eta bera da gure ama. Bibliak irakaspen argi bat ematen digu. 27. txatala. Izan ere, audio liburu santuak. Egin poz oiu emakume agor eta aur gabe horrek. Ekin kantari pozaren pozez, erdiminik izan ez duzun horrek. Bakarrik utziaren seme-alabak gehiago izango baitira, zenardunarenak baino. Zuek, beraz, zenideok, agintzariari esker zarete seme-alaba, Isaak bezala. Lehen Joanen 2. kapituluko 25. bertsoaren arabera, promesa hau betiko bizitza da, Jainkoak eman digun promesa. Lurreko sistema guztiak errealitatea den zeruko sistemaren kopia dira. Orduan, lur honetan, kopia eta itzalen munduan, nork ematen die bizia seme-alabei. Orduan, zeruan, nork ematen die betiko bizia seme-alabei. Ez aldigu gure amak betiko bizia eman, zer seme-alaba deitzen gaituzte, agintzariaren seme-alabak gara. Jarrai dezagun 29. bertsoarekin. Baina orain ere ordukoa bera gertatzen da. Giza zorbide hutsez jaiotako semeak espirituaren indarrez sorturikoa pertsegitzen du.
Zer dio, ordea, liburu santuak? Bidal itzazu etxetik Mirabea eta Beronen semea, honek ez baitu oinordeko izan behar librearen semearekin batera. Beraz, senideok, ez gara Mirabearen seme alaba, librearenak baizik. Galaziarrei 4:26 esaten da, goiko Jerusalemen irudi da. Orduan, zein da gure harremana emakume askearekin, bere seme alabak gara. Beste era batera esan da, nor da guretzat goiko Jerusalem, emakume askea? Bibliak irakasten digu emakume aske hori gure betiko ama dela. Aitaren eta amaren seme alabak gara, eta elkarren anai arrebak gara. Orduan, ez genuke zerura bakarrik sartu behar, gure anai arrebekin batera baizik. Espero dut ziongo anai arreba ederrak izango garela guztiok, zeruko familiako kide bat ere galduko ez dugunak. Aurki ditzagun guztiak, itzul gaitezen zeruko amarekin aitaren etxera, zeruko erreinura, eta goza dezagun betiko bizitzaren bedeinkapenaz. Gaurko hitzaren bidez grazia handia jaso duzuelakoan, amaituko dut sermoia. Mila esker.